Felisa Iturri Castillo, Azkazibar. Soy de 8 de agosto de 24. Gerri etorri zan, eta gerriakin, orduan ez da egiten lanik itez ebez, noberen gorputza zain jubia zan. Noberen gorputza zain jubia zan. Eta nera nahi txoa zekazan 6 urte. 6 urte zekazan, da nigan zaintzen. Eskolan be beti aixo zaintzen haute ginen. Baina eskola ipe zeuen, danak apurtu zituen da. Ez zeuen, elgetan ez zeuen, eskola ez zeuen. Ja, zazpile betian, guk ezkin joan eskola eduki. Da gero partikularrak emoten hasi zian. Baina nik, zazpile betien tio Donostiakoa profesoria zan, da gurien hauzian, gordeta. Eta gufate ginen basarri batera, zenidia genkazen da. Eta haintxe pasatzen ginen azte guztia bakizun, etxien azpetxizuek kanala udana, da haintxe sartuta, ura kortau, da haintxe jentetan agote zan, zenba solduta, haintxe, gerria paseko zalakoan. Gerria hona zegoen pasatzeko 7 meses enteros. Rentia bizta nintxorta, pare-parean guretik. Orduan nahi da benda haintxeko. Karta blanka emozortzen hori deskua eta bai zuzena. Orduan torzian, erozerreit ere emakumiei. Erozer, etxezotzen emakumiei. Nik gaztian itzan, baina 18 urte dekezen. Hori Antonik eta 18 bat urteko zituen. De 91, 92, 93, 94, 95, 96 ikusitxo noin bizi zemazan, Antonik. Antoni moruan beste Maria eta benin mordua dakirez baina. Antoni hori pasagoko noixe. Baina itxili pasago beste batzuk. Baina hori emozazen permisua, honek soldaut, ze honek, txarri honek, hori itxeko. Neri izardetxe horretxek emoten duzte, nik ez dugu da gerraik ikusteik, Haitxe fazan gero aurrera, da gero etorri ginean, haitxe eta bere morukoak fazianak atze etorri zienian, ez ebezikoen jateko eta ez ebez. Ganeu danak, arrapo dintzozku ezen honek. Eta emon beste batzu, hieron aldekuei. Noiz politikan zartzera, politika txarri nehargarri honek. Eta eruan, eta pobre bizi ginen, eso era el año 40, 41. Gure tiok hil baino lehenago, zekoen nun bezakemon biezitxuan, lan zeban etxian notia. Etxian ez, etxera bialdu zeban. Beren etxeitxea mai. Notia, uina akauko zan. Besteko zan, oinik ikusi dut hori, nehar guri emotoztan eri, nehar guri. Lagurian, orduentxea asko horrelik inoan gaztago izan. Gaztau izan danek, nera itxak eta zate zeban, nera itxezak antio hil zebenian, oeta nere txigurte. Nik geixiau, txikite ipestotzaten mon bierra bariek. Txikite ipest, ez zan mon, inoi bez. Baina atzeratu. Eta gero, amamak izan zeban, oine etxera karriko guzta, amamak izan, ez dugu, nire zenbien entiarroko ikustek. Amen. Eta zartu zeben, oi hartu. Eta zeben, da orduan sotanie dana zartu inizan, sotaniekin, ez da? Orduan abaria sotaniekin ibiltza zian. Altzako hiluekin jolan. Eta amamai ezautzen, azurrak eta arabilitxue bai, da oinek harri ingote ez da gure ikusteitez. Pentsaizu zen baten inoko peni hartu zen. Aitzitxilla zeuen, hiru eta mairukin hiltzan. Amama beste amairu urtien bizitza zango horrego zan, Harek ez pentsagoen neharrek etxe zebanik. Baina, pasagoen zengu kristonak. Nik ez dugu da gerra egin